txiki, kueto prest? Egunon, hemen gaude egun bat berrio zuekin. Tres momentu zoragarria bat gurekin pasatzeko. Goazen astera! Kaixo Aritz. Kaixo Brian. FIFAra jolastu zenuen atzo? Bai, 3 orduz. Ba hori oso txarra da osasunarentzat. Kasualitatez, Keirol, Maher, Goiuri eta Unai etoriko dira horretaz hitz egitera. Kaixo, gaur bideojokuei buruz hitz egingo dizuegu. Zein eragin dute bideojokuek umeengan? Umeek dependenteak egiten dira bideojokoekin orduak eta orduak pasatzen dituzte. Kalera joateko gogoak galtzen dituzte, hortaz lagunekin egoteko momentuak galtzen dituzte. Eskolan errendimendua jaisten dute eta batzuetan eskolara ez joateko gezurrak esaten dituzte. Noiz argitaratu zen lehenengo bideojokua? 1958an Williams Higginbothamek asmatu zuen. Lehenengo bideojokoren izena Tenis Fortzu izan zen. Zeintzuk dira bideojoku bortitzenak? Free Fire jende asko hil behar dugulako irabazteko. WWE jokoa. Odol asko ikusten delako. Zein gauza txarrak dituzte halako bideojokuek? Biolentzia asko ikusten ditu eta askotan ez ditugu ondo bereizten errealitatea eta fikzioa. Askotan bideojokoetan ikusten duguna errealitatera eramaten dugu gauzak onak zein txarrak. Gomendio bat da bideojokoetara jolastu dezakezuela, baina ez gehiegi. Eskerrik asko zuen arretagaitik. Hau izan da gaurko saioa. Urrengo saioan ikusiko gara. Hau txiki. Kueto prest, podcasten!